Zatozte mesedez, Telmo Gartzia, Eina Uturkola, Oier Ugartemendia eta Eli Egiguren. Egunon gazteok? Berdin. Ondo algara? Bai. Bueno. Telmo, zu trebatu egitasmoaren zuzendaria zara. Esango aldiguzu zer den trebatu, zertan datzan? Bai, bueno, zuzendari igual handi xamarra gatzaititza, baina koordinatzaile bintza, bai. Bueno, koordinatzaile. Bueno, trebatu azkenian da, lehenengo sektorian jendean instalazioa erresteko tresna bat gehiago, beste batzukin batea. Eta, bueno, 2 urteko ziklo bat proposatzen duna, probaldi gisa. Bai, bueno, gaztiak proba dezan bere proiektua, bere burua, eta, bueno, baita ere kasu askotan, uztear daun titularrak, baseretarrak, baita ere proba dezan bere ustialekun baian, norbaitek, o persona horre bintzat, lan ikia onartzen duen. Betire, atzea bueltaik ez daukan konpromisoik hartu gabe, eta, bueno, konpromiso horren aurreko pauso gisa. Alegia, ez dadila izan urik daukan edo ez daukan ez dakigun piztina batera kolpetik jauzi egitea. Hoi da. Lehen Amaiak esan du, seguru egon dadila, benetan, horra hasi nahi duna, eta pixkat hortako xe da. Bueno, benetan saltu eite unian, seguro goin dezan, eta piztinan bertan indezan, ez ondoko lurrea, eta noski piztinan ure onda dintez, azpiko hormigo digo horra. Einaut, zu proiektu horretako trebalaria zara, zer da zehazki trebalariaren figura? Bai, bueno, Telmok esan bezala, ustiategi baten edo jarraikortasunik ez dago nian edo, beste norbait animatzen bada edo, nire kasua bezala, aukera bat izan dezan pertsona horrek, bixe esan duna guztiz lokatz eta sartu horretik, aukera hartu, aztertu, eta itxu-itxun ez joa aurretik, Zu kalekumea zara? Bai. Enaiz bakarra? Magisteritza ikasi zenuen, goi mailako modulo bat ere bai, baina zuk ez zenuen zeure buruan ikusten. Ez irakasle eta ez makina baten aurrean. Bai, alaxe da, azken baten gauza ezberdina probatu ditut bizitzan, eta, bueno, momentu honetan tren hau pasatzait muturan aurretik, eta hilotzean autu haindet, eta, bueno, hortan egia. Eta gustura. Bai. Zure izaera konforma gaitzak ere izango zuen neurri batean eragina? Izan lehike. Azken baten, bai, alnun magisteritza bukau, eta irakasle zeratu, ez dakit. Beti beste, akaso emendikan 10 urte esango dizut, utzi, eta beste ez dakit. Auskalo. Zu, bilabonatarra zara, baina Oiartzunen dihar duzu neskalagunaren gurasoen ustiategian. Nola sentitu zara zu eta nola sentitu dira beraiek? Bueno, ni niregatik beste nola sentitu dian ez dakit. Ni guztua eta lasai, ez dakit, onartua, lehenengo momentutik konfiantza hori sentitzeare bai oso asebete o betegarria da, batentzat, eta, bueno, momentu meintzat guztua. Uzten du momentuan da, ja obligazio eta erantzukizun danak nire esku daudenean, akaso beste zerbait erantzungo nizuk ez dakit. Momentu oso guztua. Aita Ginarre ari da zuri laguntzen. Figura horren izena zein da, Telmo? Bueno, personana mentore deitze baina, bueno, ustialekoan trebatze gunia. Eta, lehengo titular horri, pixkat mentore, gaina gustatzen zaigu bere protagonismo batea, bere ibilbide guztien bildutako jakinduri oire transmititu dezaion, bertan probatzen da bilen, Oier, zu berastegiarra zara, 18 urte? Bai. Eharra sasoia. Gazpio baserriko semea Fraisoron ikasketak egin zenituen, Kantabrian ere izan zara, abeltzaintza ikasten hori utzi egin duzu, ala? Bai. Zaltzaizu gustatu edo? Azkenen,
Beti izan dugu eskola eta etxekoa kombinatuz, da eskolatik etorri, bazkaldu, da ja etxekin jute ginen. Da Kantabriara juna izenen, pasa zaiana etxeko gaiketzeola. Da atxaldetan zesuma. Da geho bestaletik gazteleran kontrakoak beti izan duga, txikitatik. Da oire etxai oso ondo jun, da oaingoz bintzat etxea bultan. Bakar xamarrik sentitu zara, zenbait momentutan. Bai. Nik beti pentsatu izan dut, garai batean zestalariak eta zestapuntan jokatzera, Amerikara eta Italiara eta Filipinasera eta joaten ziren 13 eta 14 urterekin ere, bai, batzuk. Eta, kuraia behar du gero, Ilusioa gauza ederra izango da, eta gogoa eta zaletasuna eta denak izango zituzten, zuek ere baituzue, baina, bai, hain gazterik, gurasorik gabe, ez da erraxa izango. Arantzazoko Artzain eskolan ikasteko asmoa baduzu? Bai. Hori datorren urteari begira edo geroxeago? Eta izango noin, aurrena atxek behintzat goi-maila bukatzeko esatea, da geho bukautakon Artzain eskolain daia etxen inkorporatzeko asmoa. Behor batzuk badituzue, baina zuri gehiago tiratzen dizute ardiek, ala? Bai. Behorrak azken finen dauzkeu, biharren zea ez dela, biharren bestei hola launtzeko bezala, estra bezala, da principalena ardina da. Gazte jai gatzea, urtean 60.000 litro jazte jau, da hoi aldan gehienak gazte ja saiatzea. Eli, zu Azpeitiarra zara, Azpeitiko Oinatz auzokoa, Zelaiaran baserrikoa. Baserritik bizi izan altzarete beti? Bai, nidaki dela bai, gura aita zena, gerra aurretik jaioa, 8 senidetan bigarrena, 6 zaharrena izango zen, gazteik mezurtz gehu eta ondonengoek aurre ateatzeko, nahiko lanekin iritakoa, gara hartako behandu ezkondu, baina 7 seme alaba zitzen ditu, eta lurraldetik baserri txikia izan da, 7 behin metentzeko hainakoa, meritu latza berea, eta oain aleintzen egea bere beak utzitako bideo horri, eutxi beharko edo gutxien ez hainbeste mereziko zuen. Beno, zuk esan duzu, zuen aita bigarrena zela eta semeetan zaharrena, baina zu 7 gaztena, zara? 7 gaztena naiz, bai, nire hurrengoak, 6 ni baina 11 urte gehiago ditu, orduan, atera kontuak, nik beti izan dut, 4 ama eta 4 aita izan ditu dela. Eta, bueno, hemen hau, oin. Aizu, berandu ezkondu baldimazen, utzi ere berandu egin zion, Bai, baita ere, hori. Zuk, Eli, ingeniaritza mekanikoa ikasi zenuen, baina ekonomia krisialdian zen eta ez zenuen gustuko beharlekurik aurkitu. Hori da, ikasketak egin ditun, nahi arreba zarragoak ja lanera teatea zeudenez, nahi aukera eman ziaten unibertsitatea juteko, hasi nintzen itxuan, eta garrapatu nindun, ordu arte ikasteko ohiturek ez zegoen etxean, eta basilargo arteko dare, ze asko ikasi gabe ateran unerrez, baina ingeniaritza beste kontua zen, han ja ordu asko pasai beharra zegoen, eta nahi baino gehiago luzatu zitzaiten, erabaki nuarte hau gola ezin da izan, eta ja serio jarri nintzenean, urtez denat kateran ditun, bat besteen atzetik, eta baina zeteko lan hori bukatu, eta ja titulu dakin, baina bitarte hortan krisialdiaren ere zai egongo zen, horregin topo inun. Hala eta guztize, bi urtez lan nintzen duen, bulego batean, hori produta utzi ben metzat. Baina, baserritarra izan, eta... Baserritarra izan, eta honek esatezun bezala, ikasketak egin bateak komplementantzeko hori falta. Eta bulegoen beti behira, behia nola ote daude, ama nola ote dau, ez dakize, txea jondagun hau inberkoet, eta hola, ez du neure burua luzaro ikusten, inguruko baserriak jendez eta animaliz sustutzen nahi zen, lurrak bazeuden, anaiak ordurako gaitan onin horretzartu da zuen, behi gehixeo jarrita, baina batentzako lan gehiagi bezala.
orduan lagundu behar zeon nik eta beste bian egin laguntzen dion. Ama gaixotu zen, minbizia eta berri, tratamentua lagundu behar zitzaion, ondorioak patxal xamar zegoen. Eta hori dana kontutan izan da, esan, igual garaia da, eta aukera, igual garaia da probatzeko neure instalatu, ikulu berri bat. Bere anaiaren eta nire... Anaia gazteenarekin. Anaia gazteenarekin, bai. Juan Cruz. Bai, nola esatean, bizikalitatea hobetzeko bai beretzat, eta bi animalientzat, bai, ikulu berri bat eraiki, eta tamainan hasi, eta biontzako lainetatzeko hortik. Apustu egin nun, eta oso gustuan hau gaur egun. Ez duzu inolako damurik. Ez dut inolako damurik. Eta nire titulu hori baliatu ahal izan nun proiektu hori iteko, behimenak eskatzeko, eta horren denetik egin behar ezen nun, horra zuzendaritza, eta baina eskulana ere bai. Gure etxan inoi itzaion ez barkatzen, egin behar zeon, eta egin nun, eta oso guztua. Bueno, Telmo, ikusten da, hemen kuraia eta erabakitasun handiko gazteak ditugula, eta batzuk, beldurri gabe sartzen direla leporainoko uretan, baina trebatu proiektuak horixe du helburu, ez da? Gazteak hainbesteko arriskuak eta ardurak hartu beharrik gabe, bidearen zati batean behintzat laguntzea. Hoi da, behintzat, ardurak eta arriskuak erore hartu beharko txo, baina, segurtasuna handikoakin arditzatela, eta jakin da, zertan sartzen nian, da baita ere ezauduta, sektoriak da azkan alde honak, ikusi besteik ez da hemen denak esperientzia honak eta positiboa kontatzeitue, eta, proba da ezatela, bere alde goxo ire. Einaut, nolakoa izaten da zuen egunerokotasuna aitaginarrebaren eta bion artean? Bueno, leheno beha bakarrekin bertzitun landanak, eta bain erdizka, nik uste, xamurtu zaiola lankarga zentzu batian, baina, askotan igual sobera, o askotan esatez, hau bate bakarrikan inda nahikoa, da bi, momentu askotan igual sobran, baina, moldatzen. Eta ze sentitzen duzu, zahar honek askozekik, edo, nik ere bazegin motel. Ez, baina ikasteko, ze ikasi askoak alde nigan, behan gandik, bai. Zuk ere bai, Oier, zer ikasi asko? Bai. Nahiz batzutan, atxegin diskutitu idea berrik sartu nahien hasi, lehengoa jautxe harroko aurrena. Bueno, eta temor asko baino lehen dastatu izango ditugu zuk egindako gaztak, ala? Ez dait. Oindik beste 3 urteko ikasketak inbeharra uzket, da hortiken aurrea asmoa bentsat zuzenen etxen inkorporatzeko. Ederki. Einaut, 20 urte barru, Euskalo. Bai, demoak esango. Baserritiko bizina detela, gehozta garbigo bai. Ez dakit behiakin zehazki, baina arrautzan prezio gora seitzego, igual arrautza garbigo. Segun. Gora bezala egiten dute behera, Bai. Telmo, zenbat gazte dituzu une honetan proiektuaren barruan? 6 gazte, 6 ustiat egiten noski, eta guain gotbeintzat martxa hori da. Ikusiko, etorkitzunean beste hainbeste baia, ondo. Bikoitza bali maia, hobeto. Eta itxaropena behintzat, eta asmoa eta borondatea proiektu honi luzarorako bizia ematea. Bai, guain balorazio nahiko positiboa nik uste dela, inautek esan dezala bestela, baina bai, esperantza eta ilusio baduko. Ederki. Eli, proposamena egin genizun, solasaldi honetan parte hartzeko, eta badakit zalantzan egon zinela. Bai ez, zerk eraman zintuen baiezkoa ematea? Bai, ala da, zalantza izan nun, eta ez ezkotan egon, senarreko mendatu nien artea, eta esan zidan, juntzaitz, beti esaten duzu, gure aurren eskolako omen gurasoak eta esate du ez duzula lan egiten, ez dakize, ez duzula ikusgarritasun hori falta ez duzula, behin aukera eman da, izu, alabengatik badare eta, bai, arrazoi zula kontu egun nintzen, eta esforzo etxo hori, nahiz zen oso jende aurren hitz egitekoa,
Petxan, bueno, ere zadan, aurrea, baietz esango jot, eta ni, guatzen naiz alaba, nik guain alaba nukenien, lotxo egiten nintzen, eskolan baserretarra nitzela esatiez, eta hori buelta bat eman berzitzaion baita. Eta gaur egun arro nago baserretarra bezala esatiez, eta umiek erakusten diet, eta umiek ikastola gurasoek lanbide ezberdinek ikasi berrituztenean, junten naiz, eta esatie, hau eta hau da gure bizimodu, eta gu holaxe bizia. Eta askotan izan duen bezala, baserrietan beti ordezkaritzak gizonezkoek eman izan dute. Eta baina aukera emango emakume bati, eta emakume baserritar bezala dago hemen, haiek aitortza bat mezi izan dutelako. Eta nik pentsatzet, lehen sektore bat emakumei gabe ditzakela uneño iritsiko, eta etorkizun izango badu, emakumeen presentzia beharrezkoa izango dela. Guk bukaerarako beti nahi izaten ditugu mezu positiboak, eta gaur bestelakorik ere izan dugu. Luis Mari Zalduarekin aipatu dugu, belaunaldi batetik bestera galera dramatikoa izan dela hor, baina begira, orain, belaunaldi batetik bestera, baserritarra zela esaten lotsatzetik, orain berriz, arrotasunez esatera, eta begira, zenolako gazte sorta daukagun, ilusioz, eta beren lanarekiko eta lurrarekiko atxikimendu horrekiko arrotasunez gainera. Behon daizuela, eskerrik asko!